Egunon lagunak, sekretutxu bat kontatu behar dizuet. Etxean eduki ditut gordeta setarren arraultzak. Eta badakizue zer? Pasaden astean, batzuk jaiotzen hasi dira. Nahi duzue ikusi? Hala ba, goazen ikustera. Arraultza txiki hauetatik, gris koloreko arraultza txiki hauetatik, jaio dira gure setarrak. Oraintxe ikusiko dugu zelakoak diren. 3 setar hauek arraultzatxoak kraskatu dituzte, kris-krask, eta atera dira kanpora, jaio egin dira. Ikusi, txikiak dira eta beltzak, bai? Eta laster jaten hasi behar dira. Hauek ere jan egin behar dute handiak hasteko. Badakizue zer jaten duten? Gure setarrek hostoak jaten dituzte, morera hostoak, eta gau eta egun jaten aritzen dira. Ñam, hostoa jan eta jan, jan eta jan. Jakin nahi duzue nola doazen hasten eta hasten gure setarrak? Bai? Ba, beste egun batetan, argazki gehiago jarriko dizkizuet zuek ikusteko. Agur, hurrengora arte lagunak, agur!